Kaixo, txorinetarrok, Zigor Iturrieta, ikustezu gaur supermerkatu dana etzgarri dutela txorineko platora. Bai, gaina niri, botatea, zenbat osagai da, gaur patrina da, patrino, lau ekartzeo gaur. Gaur ekarri ditut pila bat, eta da, saltza desberdinak itxeko, azkenean igotena da, oiasko ogitarteko bat, baina ikusten duzun bezala, berezixa joango da. Ze horrek, bietxu, bere osagaiak marinatzeko, gero ogitartekoa bakarrik, Ogixo akasa eta honekin joango da, baina, sandwicha bai. Baina, ingo ditugu, saltza pare bat, beraz, hortarako, bide ditugu hainbeste osagai. Zu minimalista edo maximalista? Ni minimalista. Nik ingo ditugana kruspetatzut. Kuia, badakizu, etxean daukagola pila bat, eta beti bakarrik purean ez dugu jango. Eta ingo dituguna, holako, hau, Valentzian uste otobikoa dela. Hango kuia kruspetatzuk ingo ditu, errezak, eta, postre bajartzearen gaurko lehen errezeta hori. Postrea da zuria? Bai, postre modan gozoa izango da. Vale, pentsaren igual kruspetak aziak. Ez, gozoa, gaur postrea. Perfecto, orduan, baukau, holan, lehen da biziko ogitarteko bat, eta gero postretxo bat. Lehengo platera, holaxe joango da. Jogurta, arrautza, esnia, ospina, berakatz lehorra eta piperautza nahaziko ditugu eta bertan oiaskoa murgilduko ordu baten. Gorde, gero irinetik pasa eta frijitu. Bitartean asa fin moztu, gatza bota, masajetxo bat emon eta gorde erabili arte. Kasolotxo baten barbakoa saltza ingo, panela, ketchupa, ziapea, ura, ospina, Worcestershire saltza, soja saltza, gotxuian saltza, estia eta espeziak berotuz 5 minutuz. Esnia limoiakin moztu eta 3 minutuan itxoingo, gero maonesakin jogurtakin, belaruzaintxuekin da espeziakin nahaziko, rantzera saltza bat eitxeko, eta gero izango da sandwicha osatzia. Ogixa rantzera saltza, txedar gazta, oiasko frijitua, txedar geixau, asa, barbakoa saltza, eta beste ogixerra bat ogitartekoa izteko. Plantxean koxinau, txigortu arte, eta jan. Beraz, hasi gaitezen lanean, ze. Badau lana. Ni bigarren geruzan galdu inaiz. Bala, saiontxa izaldu gotu dana batera. Hemen txele, lehenko ingo marinatzeko oiaskoa. Holan, errezaldera jota, aldogu, irinetik, arrautzetik eta ogi birrindutik pasa, baina, marinatzen utziko guk kasunetan apurtxo baten, eta horretarako, hemen txaukat, arrautza, esnetxorrota bat bebai, horrekin goituna, bigundu, esniak iten du proteinak, esnearen proteinak, hau oikua izaten da, honek txipiroiakin horrek errabak eta iteko, esnetan da sartzea lehenengo. Hemen, funtzio berdina ingo dio oiaskoari. Hori da, oiaskoak bai, eta gero, saporia holan emoteko, nik jarrikotzat, bai, piperautza, kasunetan gozoa izango dela, ze pikantia gero gotxuian saltzakin, barbakoa saltzan jarriko, beraz, ontxe, ez gara pasako, eta saporia be, altzatzeko apurtxo bat, nik jarrikot, ospin, zatitxo bat. Horri, irabia gaio ematen bai dut olio pixkat maionesa godoko, momentu batian hemen. Ez, hemen jogurra jarriko gotxe. Baina, eta oraindik, oraindik erxau. Arrauta dukabe bai, orduan mix bat izango zen. Hori da, orduan, hemen txe, dana nahaziko. Eta hau da marinatzeko oiaskoa, ez? Eta hau da oiaskoa marinatzeko, bai. Hau utziko ordu baten, pausatzen, eta gero, bueltatzen garenean, ingo, oiaskoa nik, kasu honetan, aukeratu dut honek, oiasko iztabagia, ezurbarik eta azalbarik datozenak, honek, segitxuan egingo ditugu, baina, oiasko paparakin, edo xerra batzukin, ondo. Baina gauzia da, zapalak izatea, segero hau, ogitartekoan sartu, edo, orduan komeni jaku, zapal egotia. Egia desan, oiasko sandwichak gero, berzioak pila bat daude, honek, infernuko oiasko sandwichak naskarria direnak makinetan saltzen dituztenak ospitalera juten garenean. Oiek ez dagoela jaterik, baina momentuen iruditzen zaizu zerbait zoragarria dela olako zerbait jatea, sekustezu eta... Ino ez eiz jako pentsu da zoragarri dela. Ni, betxo, hanka bi aldizero sartu dut horrelakoetan. Egia esan, gozatuta zaude, ordu pila batan, burua estabil, eguneko eta zaude arduratuta, familiko gatik gero, eta han zaude. Eta gozea daukazu. Eta ikusten zu eta, olako pila bat daude. Gehiena maionesa, tartean daukatenak, ia denak. Eta esaten duzu, zein hartuko, eta oiaskoan. Ez dago bat ere libratzen danik. Danak, ni benetan hor badago lanketa, nik ez dakit nok caterineko enpresak ero, emaiozu buelta bat, zerbait egin behar da, ze horiek, azten zara jaten da, nik ez dakit inoiz bukatu dituen. Naiz eta gozea izan. Orduan, aukera pila bat, inaldozue, oiaskoa, osasuntxu aldera, egozita, inaldozue, plantxan, ogi birrindutik pasatuta, lagungarri moduan, askotariko barazkiak, nahi itxuzuena, letxuga, tomatia,
Jarri aldizkiozue gero ospinetako luzokerrako lan, olako edozein ospinetako lagungarri, olan bisitasun pixka bat emateko saltzean kontuekin zer esan, terillaki saltza, hemen nahi izan ezkero kurria bota bagenio, India aldera eramango gintuen horrek. Edo erresuma batura. Hori da. Imaginazioa nahi duzuen guztia. Enzimera oso lanpetuta daukaden honetan, eskertuko notzun, hortik gordetzea da gero eskatuko zuen. Vale, bikain. Nik bitxartian, eingot barbakoa saltza, gero joango naz, asai, masajetxo bat itxe. Oso ondo. Eta orduan, barbakoa saltza gugin gau, etxekua. Gero honek bi saltzara mango ditxu, ogitartekoan barruan, rantxera saltza, dala zozolan txurixa itzen dala, maionesa esniakin eta belaruzaintxuekin, eta ointxein gau, barbakoa saltza bat. Errezaldera jota, berriz be, erostia dukatzue, saltze itxuste, erositxakuak. Aukeran, baina sandwicharekin ere berdina, esan aldo. Juan ospitxalera. Sandwichai, erosi, ospitxalera, gasolindegitara, olako toki guztietan, olakoak pila bat daude, Horre sandwichak... Ja, baina... Esto segura bat ona probau. Saltzen dituzte. Eta kontua hor daudela oraindik, hor duen jendeak erosten dituen seinale. Edo hor dausen seinalese batzutan, guk aukeratzen dugu zer erosi, edo beste batzuk jartzen dozkue hor guk erosteko. Hombre, aukera zabala ez da egoten, bitu. Nik hemen behin eman nuen Galdakako ospitaldean hitzaldi bat, elikadura osasuntxuan inguruan, ez? Eta, teorian, ospital batean, osasuna eta ze garrantzia daukan, garrantzitsua dan toki batean, zer dauzkazu, bendineko makina horiek. Ez dauka, eta hor daukazu, da, gaina hori, eta han ikusten dituzu, hilara pila bat, eta bat osasuntxua. Eta han agertzen dira, zagarra ataleta moztuta. Gero, olako ogi, honek, arroz eta olako tortatxoak, olako piltxoak, oienak. Eta beste guztia zer da orduan. Gaina jartzen dizute, hau, sekzio osasuntxua, eta beste guztia zer da orduan. Eta, bueno, osasuntxua, kakotxen artean. Hemen hasi behar da, osasuntxu jaten hasi behar da, hemen itxarongelan gauden guztiok, ez daukagu aukerarik. Taberna irekita badau, tabernara joan da zerbaitan hartu. Baina makina hortan dauena, ez zerrez. Bueno, Patria, saldu pixkat hemen saltzak zer dara. Kendu ditugu gutxinaka osagai batzuk, eta hemen sartu ditugu ketchup saltza, hori bai, aldo zuela bai etxian, baina ondiokan behiko genituen, osagai geixau, beraz ketchup saltza, sartu dotzat bai ura, ziapea, estia eta Worcestershire saltza. Bost. Ondiokan geixau. Hone dauka, soja saltza bai. Apurtxo bat, honekin gero gatzakin kontu zibili gara, azkenean, gatza eta sukria badauzka, beste formatu batzutan, ez gatza eta sukre txurixa, baizik eta gatza soja saltzan eta sukrea, panela, estia eta pauka. Ondo, azukrea, ondo. Zazpi, bi postre jango ditugu gau. Eta gero, gotxuian saltza. Hau dela, pikante korearra. Sortzi? Bai, honei emango zauk. Irekin alditxo bat, eta joango gara, dastatzen gutxinaka zelan geratzen den. Gero aldotza bai bota berakatz, apurtxo bat. Behatzi? Eta, ez. Venga, amar, Patri, bat gehiago, piperbeltza, venga, piperbeltza eta amar. Olaxe ondo. Borobildo, piperbeltza pixka bat. Olio tanta bat? Ez da? Ez. Bueno, bederatzikin geratzen gara, ia amar. Baina, bueno, saltzeko garaia, saltza honek ia amar osagai ditu. Beti holan, beti haundi aldera botatzen dugu da. Ezer baino, Patri, hemen beti aipatu izan ditugu nien txedar daulako gaztak, laranja direna, eta nik esan izan dut, zeguk Belgikan ezagutu genuen haneko gazta tipikoa, laranja dela, eta da, hango burdin bedarra jaten dutelako. Txedarran kasuan ez. Koloratzaile naturala botatzen zaio, atxiotetik, anato landaretik hartutakoa, eta bakizu zertako zan bakarrik? Zertako? Bereizteko txedarra beste gaztea guztietatik. Bai? Bai. Beto, lehen idatzia, 12. mendea dago, txedar gaztaren inguruan, horre Somerset eskualdean, eta han txedar herria dago. Eta handi datorren gazta bada, eta hasi ziren, berandu dago botatzen koloratzaile hau, baina bakarrezan bereizteko beste gaztetatik. Ze gazta pila bat zeukaten, saltzen ziren tokietan, eta txedarra bereizen hartzen ari zan, eta esan zuten, jendea jakiteko zein dan gure gazta, koloratzaile natural bat. Gaur egun suposatzen dut, honek gaur egun guk jaten ditugunak, saltzen dituzkenak gure denda, supermerkatuetan,
Horiek naturala ez dut uste izango da, koloratzaile hori. Ez dut pentsetan izango dienik. Eta gainera honek lauki perfektutan eta etortzen dienak, are gutxiago. Txedar gaztaketa saltze dituzte batzu, onak diela, esain horiskak, esain laranjak baizik eta gehiago horiskauak, eta horrek naturalian horan saltzen die, baina gehiago takuetan, laukia hundixetan da, gero zuk moztu dituzu. Honek etortzen dienak, badionak, holako hamburguesa edo sandwich txerrixak egiteko, baina ezetako gehiago. Txedarra hori, bi formatu, daude formatua borobilean, eta gero dago laukitan beho ekarratutan, eta azkenean, behi esnearekin iten dana, izan lehen, gaixi esan dizu gainera, izan aldala pasterizatua, ero ez pasterizatua, biek erabiltzen dira, eta gero, 3 hilabete gutxien ez dauka ontzen, eta gehienez, gehienez ez da, gehieneko, baina normalean, 3 hilabete eta 18 hilabete bitartean izaten dituzte ontzen. Trinkoa dan gazta bada, ez dauka zulorik eta hori, ez da dana gozoa, itxua izango zen, Idiak Zabalera pasatuta, beraien museoa badaukate, gero badaude bi varietatea, erresuma batukoa eta estatu batuetakoa esan dezagun gozoagoa ero da. Bai, artifizialagoa bai. Han ere ongo dira honak, baina, eta, munduan ezagunetakoa den gaztetakoa da, eta, erresuma batuko inguru horretango, elikadura aldetik, uste, gehien saltzen denetako bat izango zen, erresuma batuko ezagunenetako esan dezagun, eta hori txedarra da. Han ezagutzen da biela, hau ez, tamales edo janari azkarretako katiek asko erabili izan dauelako, olako bere formatu laranja eta txerri horretan, horrekin itxe dituzte hamburguesak, olako saltzak patatan dako, baina horrek ez dauka zerikusirik benetazko txedar gazta batekin. Baina, bakizu zer da raroa? Ez daukara jatorri izendapena. Osa, nik egin aldutoin, edozein gazta, hartzen dut behi esnearekin. Eta hauntzarekin naztatu. Bai, ematen dio gori, eta deitzen diot, eta txedar deitu aldiot. Betxo, miramoneko txedarra. Ez dauka arau bat izan behar duela, baina bai jarraitzen da, modu bat eiteko eta hori. Bai, araua, baina ez jatorrizkoa. Baina ez dauka hori, ez dauka jatorri izendapenik. Hori da bitxia, ez da, horremeste milioika tona saltzen den gazta bat, eta ez dauka bere jatorri izendapena. Eta gaur egun nolako hausetan da nik uste nuen, bez? Eta ez dala, gaur eguna oindala 2 mendez asmatutako zerbait. 12. Mila betu, lehenengo idatzea, 1170 urteko bada. Bada gazta da, bere historia daukan gazta da, eta betu, hoize, Patrek esan du, oikoa dela, hamburguesetan, ondo urtzen den gazta bada, ia denekin ondo juten dana, leuna da, sapore ez dio jaten, ez du burrukatzen beste saporekin, ondo juten den zerbait gazta bada, orduan, eskuragarri daukagun zerbait, eta horre kalidadea. Badaude batzuk onduak balio dutela, presioan, eta beste batzuk, lako bandejaratxo batek ez da izan balia da. Eta kalitatezkoa bebai, hemen txeni, masajea, nabiena emoten asai, ez? Azkenean, asaan entzala da, oso tipikoa da estatu batuetako sandwichetan, kasu honetan bebai, engotzau, eta honak, zuntzak eta biguntzeko, eta azkenean, atsegin hau eitzeko hauan, itxen dana da, holan, juliana finean moztu, gatzapurtxo bat bota, eta masajetxo bat emon, jangarri xau egoteko. Eta esain gogor. Nik hor, olio pixka dero bota ezkero, asa gorriarekin ere sala egin izan dugu, olio txorreta bat ospina eta horre landu, eta ala ere zaitez nekatu, eta maio zu masajetxo bat horre eskerretara eserita dagoena, ize bizkarretik etorri da, okerrin da, eta zuri begira egon da esaten, hola esaten, niri hemen... Zigor, ni aurduan nau, nien nau masajeak emoteko, nire masajeak jasotzeko. A ber, ziasa, nik emon. Ja, gaina, exigentziak. Bai, holan. Legunian eman nauen, Bilbon, atzalde baten. Eta? Segundo. Bai. Segundo, gainera holan, Eta zesa, masajetan isilik egoten dien horietako, ero gustatzen zaizu kontu kontari egotea. Zer gustatzen kontu kontari? Masaje bat emoten zoiaz, erlaxatzera, holan, sakonien musika bat, holan, lasaia, eta inoizek ez eitxeko berroa. Kirol munduan, masajea dienen ja, kirolaria, eta juten zara, masajistak egiten dute gehiago psikologo lana, hau da, guri haitxu egon zurekin kontu kontari eta hori, eta masajea bai, ematen dizute, eta giarrak eta askatuta holan, baina nik gehiago juten nintzen Paulo gana, eta berak, ero hierrorek hemen izan dugu, berakin kontu kontari egon,
mundua konpondu ez da konpondu, baina denentzako badauko egurra. Eta handik ateatzen zinen, baina giarrak askatuta eta burua ere, irekita askatuta, lasai, beste aldarte batekin, minakin junda, zaten atera entrenatzen arratzaldean. Ezin dut mina daukat, atera. Eta kontatzen dizute zuk entzun nahi duzuna. Ez nire olako masajiak horren auta rapatuko, igual fisiora joaten banaz, zehose konpontzera edo, bai. Baina bestera, erlaxatzera joaten banaz, niri hor, ez itxeko berba, ino bezak. Gutartulean ibiltzen beti. Bai, ontsa ingo beste saltza. Lehenen jogu, hemen txaukau barbakoa saltza, ja loditzen doiala hor, haukau zuertainean. Eta ontsa ingo rantzera saltza. Rantzera saltzarako hemen txaukat esnia. Eta esnia ingo duguna da mostu. Hau, mostu lehike, limoiakin, edo ospin apurtxo batekin, beraz nik. Ospin tantatxo batzuk botakotzat, eta hor, lanian utzikot, bitxartian, honek, estatu batuetan eta sandwich hau handikata dut olako blog batetik, atara dut errezeta, eta han badago osagai bat asko erabiltzen dela buttermilk deitzen dela. Hau da, esne mostua. Han osagai bezala saltzen da, hemen jogurta baukagun bezala, baina, hemen Euskal Herrian nik ez dut sekula bizitza santan ikusi, berez, guk etxean egiten dugu. Berez, ze dauka bedeaz, honek, ez? Ranch sauce. Ranchera saltzak. Dauka jogurra, maonesa, gero jarrikotzau esne mostua, eta gero aneta, tipula lehorra, eta hori gatzapurtxo bat. Estatu batuak aipatu dituzu, bakizu dela hau, 80. hamarkadatik egiten dute estatu batuetan, horako inkestak eta egiten dituzte, kalinkestak, zein dan ensaladei gehien, botatzea gustatzen zaien saltza. Zaurek hau. Saltza hau da, 80. hamarkadatik gaur egun arte, estatu batu horrek gehien erabiltzen duten saltza, beraien ensaladak ontzeko. Nik ezagutu benuen egiten. Nik ensalada bat eitzeko ez dakit. Hau 50. hamarkadan asmatu zen saltza hau, eta hau izan zen, ejertzitoan egon zen, sukaldari bat, juntzala, gero, oestera eroguntzala, holako baserri agroturismo antzeko bat ireki zuen, eta han saltza hau berak asmatu zuen, eta ematen zuen saltza hau, bere ontzeko, bere jakiak eta. Kriston arrakasta izan zuen, eta zizan pototan da sartzen, eta saltzen jendeari. Hortik, estatu batuetara urte gutxian ireki izan, 70. urtean ja bereien enpresa sortu zuten, eta ordutik, hango saltoki ia denetan dagoen saltza bat da, edo denetan dago, jute masa jatetxetara eta guk hemengo konboian olioa eta izaten dugun moduan saltza hau izaten dute, eta gero bersioak daude pila bat. Laktosi gabea, light, ez da ja moldatu dituzte gaur egun garaietara, eta antza omen da, nahi da nahi ez, etxe guztietan izan behar den saltza bat, eta, etxean egitea posible dana, aukera daukazuena, eta beti izango dela saltzen dutena baina osasuntxoa. Bai, eta latabe, zema gustatan jakien, estatu batuetan eta, herrialde batzutan, eta badau beste pertsona batzuk Euskal Herrian be, olakoak izango dienak, zenik ikuste ditut saltzen, entzaladak, oliba olioa gatza eta ospinakin lan nasi biharrian, saltza dituzte hor, supermerkatutan Cesar saltza, ranchera saltza, lau gazta saltza. Niko lagun ezetut, hori norek erosten dau. Noixian behin jateko bai, ez? Baina gune, erogunerokotasunean, baina danak jaten dio, ensalada jaten duzu saltza horrekin, eta saltza jaten nahi zara. Ja. Saltza bakarrik jaten nahi zara, ez dago beste zer. Eta bai, guk hemen, jogurra bota digo, eta jogurran bifidusakin eta, onurak izan alditugu, eta 117 urte bizi. Eixut Asturias lan aldatzen dan? Bai, moztuin da. Patri, moztuin zaizu. Hori da, nahita, Katalunian badago, hau da kristo marketing egin diote, emakumea da 117 urtekin, da danak esan zuten, ze ohitura jarraitzen zituten, da bakizu olakoekin beti ikerketak egiten dituzte, eta emakume honek azkenen urteetan, gaina hango marka bateko, Kataluniako marka ezagun batetako jogurra jaten zituen,
Eta, karo, esan izuten marka eta dana, Garrotxako marka bat, eta, bueno, kriston propaganda, eta, mediko esan dut, egia da, gaur egun mikrobiota eta ze garrantzi ematen zaion, eta, bueno, emakume honen azala, gazte baten mikrobiota bezalako, ez? Oso osasuntxua, eta izanan zala, bueno, noski, ohitura zeukalako egunero jogurra jateko, eta hori. Hala ere, zientzialariek esan dute, ez da bakarrik faktore bat zen, nahi oin danak hor jogurra erosten, lasai, jogurra oso ona da, jan jogurra, beldur gabe, baina ez da bakarrik jogurra. Jogurrak jateak eta laguntzen du, baina gero ikusi zuten emakume honen dieta egunerokotasunean oso osasuntxoa zala, elikagai, olako elikadura mediterraneo eramaten zuela, gaina atera itxen zala, jentearekin eta oso aktiboa zala, bazala... Ez zala bakarrik jogurran kontua, baizik eta jogurra esan, zati garrantzitsu bat, baina mino bat, oza, txikitxo bat. Ez zuen erretzen, ez zuen eraten, muio itxen zan, orduan, faktore pila bat ziren, eta bere genetika ere. Orduan, jogurra kalterik ez digu, hombre, lehenago esango dizuet, jan jogurra beldur gabe, rantxera saltza jatea baino, ze agertu alda, tipo bat, 110 urtekin hiltzen dela, eta rantxera saltza egunero jaten zuen. Hore goten die, hemen txe, Donostin da basauen, ez dakita mama da egile batzuk, basau zen, ondartzara joaten zela, igeritxera egunero. Naiz eta 2 gradutan egon, baina joaten zela, da hori zara bebai sekretua da. Nik ez dut hainbeste jende ikusten, jende gehiago ikusten jogurra erosten, ondartan igeritzen baina. Hemen nire miresmen guztia, itxaso 13 gradutan daudenean, han sartzen direnak, eta gaina ez da guztian sartu, laborra bota, ez, sartu. Baina sartu uretan horrek minik jenda barpeixa, ezin da ona izan. Eta dutxakin berdina. Jentia gartzen dut, da, ni dutxa berua eta azkenien urrotza. Zertako? A ber, zer nesezia. Ni gustatzen gainera, dutxara sartu, gero atara, da, azala gorri. Hori hain beru nietzai gustatzen, Gaur baina hori termostatua daukazula eta hori jarri alduzua, ni bikotea sartuta ero, sartzen ba naiz, badakit, ostu imardu dala pixa, kaldarraztat egiten da barruen. Tomateak eta arrautza bezala. Gutxienez. Oiazkuak ordu bat egon bizan marinatzen, nik zigorrai eman dautzatena, horrek, 15 minutu edo egongo zan, eta nik etxetik ikarri gotena, edo lehen txorien den jotena, hobeto esan da. Honek badoreia ordu bat, orduan. Honek ja xurgatu dau, arrautzak, jogurrak, eta espezie zaukan dana, eta hau entxe pasauko irinetik, frigitu ingo, eta hemen utzeko. Eta izango da betegarria, eta gero da geruzakin hasten gara gero, ez? Bai, gero da geruzak, saltza, entxalada, gazta, eta xigortzera. Oso ondo. Jogurra gaipatu ditugun ontan, jogurtak gizakiak oindala, ia 6.000 urte badakigu hartze zituztela. Horre, ontzi batzuk ero aurkitu izan dituzte duela 6.000 urtekoak, non ja bazeuden bakteria hauek, erabiltzen direnak gaur egun jogurretak eta egiteko, ez? Gizakiak ala ere ez du bakarrik gaur egun erabiltzen dira bi bakteria eruztot erabiltzen direla jogurtak egiteko, ez? Lehen, sasoian arabera, nun bizizien arabera, ezberdinak erabiltzen zituzten. Eta hoien artean, Bulgarian bazegoen jogur bat oso berezia, eta hori hartzitzeko bakizu zer erabiltzen ziren? Zer? Txingurriak. Txingurriak? Txingurriak. Niko inentzun dut, jogur bulgaroa da horrek, ez dakit ospea bauka, baina ez dakit txingurrekin jarraituko da benitxean. Hor da, handaukate txingurri mota bat, zeinek defentsa moduan, azido bat botatzen du. Beste, erasotzen diotenean ero, azidoa botatzen du. Eta azido horrek, jogurtea esneari egiten dio, guk hemen jogurra etxean egiten dugunean moduan, 48 gradutara ero berotu, gero beste jogurko jarraka bat sartu, berdina egiten du, hartu eta azido puntu ematen dio, loditu egiten du, eta hain zuten errezeta handa moduan, hartu imar da, epeldu esnea, pototan pasatu, eta poto bakoitzean lau txingurri bizirik, bere funtzio egiteko, bizirik bota berdian, sartu. Gero, itxi, eta lehen antzinako tradizioak esaten zuena zan, txingurritegian poto horiek sartu. Itxita daudela. Karo, hori izango zen gehiago, temperatura... Barazki jaliek imaginatzen dut, ez. Bueno, eta esnea izan da, ez da. Ez, hori vegano, Vegano, hori da, bai. Baina txingurrixa bizit dauzela...
Eta txingurritegian sartzenak da temperatura kontu bat. Ez diote mote, ze potoa itxita dago, ja. Orduan, han txingurritegian da, gehiago izango zala, temperatura kontura eta antzineko ohitura hori zelako, baina zan, han txingurritegian temperatura zelako beti berdina, ez? Eta gaur egun bagizu, etxean jogurra egiten duzunak, jogurtera izaten bazuen, hor temperatura epel bat behar dugu, denbora guztian berdina. Horreatik, baina hurrengo gunean hori zientzilari horiek probatu zuten, eta bai, zapore berezia zaukala, goxua gainera, eta, txingurriekin ere, aukera dagoela, jogurta egiteko, ikasi du. Eta, landareak erabili izan ditu gizakia baita jogurtak egiteko, hor Kanarietan oso famatu da, gazta, lore gazta. Bai, kaktusakin eta dana. Kaktusako horre, bai, hartzen dituzte beraien lorea, eta honekin hartzitzen da esnea, eta, mundua oso zabala da, eta gizakia beti esnea behar zuen, eta ero luzaroan irauteko zerbait, jogurtak asmatu zituen, kasualidadez izango zen. Eta nola izango zen, eukiko zuten esnea. Gero jaringo zabien, da behitu txingurria zujaltziko ziena da, eta esango zen, ala, beste zapore bat dauka honek, loditu egin da. Borrela, gizakiak asmatu dituen, hainbat eta hainbat gauza bezala. Kasualitatez, eta gaur egun arte. Eta gaztak eta jogurtak bidauena da, apotxo bat denbora, altzitzeko eta, loditzeko. Eta gu bai bihau, ez ere, 5 minutu, baina, hau, kosinatzen jarraiki bidugu, gero, ona atarako dugu, sandwicha osatu, eta etorriko gara, osatzen eta plantxa egiten. Oso. Hondeko potoluak, honek itzaten digeia, torradak eta aiteko. Bai, ero sandwich lodiagoak. Ero sandwich lodiagoak. Orduan, aurpegi baten jarriko zau. Bale, ja, azten gara geruzak montatzen, ez? Hori da, ranchera saltza, eta bestian jarriko zau, barbakoa saltza, apurtxo bat. Bale. Hau, listo. Gero jarriko. Gazta. Eta hemen doa baita, asa, ez? Gero geruzetako baten. Oiaskua. Kabitu bai aguan hau gero. Honek alturi hartu bidau, gero, ebiteli? Hartuko dau bai. Gero zapalduko, Bai. Ez da eze pasatzen. Hemen gure barazki razioa, egunekoa. Hori da, gutxi, Ez gara pasako. Eta, holaxe, listo. Ontxe. Oliba olio txorrota bat. Ero gurina, nahi zuen eskola. Ja, lizun aldera jonda guazen gurina botatzea, beldur barik. Hola, mazten bagara. The house for the window. Hizkuntzak eta zigor bak izue. Bai, oso ondo eramaten gara. Beti eskutik batuta. Betxo, gaur, atzo, Zubietatik Iturrenera joan ziren joaldunak eta gaur, buelta juten di Iturrengoak Zubietara joango die. Ani bilitia gero, 3 kilometro dauz alderia. Nik hori behin ikusi nahen, palizan erra hartzen da, Seguru? Gozaldu da, ondo gozaltzen da, ondo gozaltzen da biela. Baina, holako sandwichen batero, gustora sartuko ditzaiekela, ero arrotza frejitu batzuk, ero txoixuakin, baina, txak, zerbait ezberdina nahi bauzue, aukera daukazue, iristen dienerako olako zerbait prestatzeko. Nik etxean baukat olako sandwichera bat, plantxa bat, jaizten dela, sandwichak eta eitzeko. Eta, lehenko gurean ikusi naben txorientako igual, karrikotela, olako prentza batzuk, plater bat jantzia bezala, Baina, prentza pixutxu batzuk, hori beste sartai batekin alda, sartaia pixua daukana, zapaldu, eta aina temperatura ondo gausten du, zapaldu hor, beldur gabe. Aukeran, hau, nik igual agertzen garen, eta errekara botatzen gaitu honekin, baina, Brasilen bako zer dagoen modan, gainalen txingurriak aipatu ditu dela. Zer esan bihoztazu? Pizza txingurriena. Badaukatean espezie bat, txingurriak gaina, hango txingurriak ez pentsatu dira, hemengo txikitxoak ez. Hango txingurria di olakoak, patri. Hemengo kilkerra baino pixka txikixagoa. Hau da, txingurrixak. Handago modan, txingurri horrekin, egiten den pizza bat. Eta gainera, ez dala merkea, segun txingurri hauek lortzea, segun Brasilgo eskualdetan zauden, ez omen da hain erreza, eta pizza hone balio aldizu 20 euro, ero 420 euro. Oso ondo. Oso ondo, baina esperientzia, eta, ikusten duzu baina hor, argazki bat dago, eta ikusten duzu, eta
ez da oso atsegin garri, ez da ikusten dozoan pizza bat, normala, gazta pila bat, ero ez da gizek eruzadan, eta, bueno, txingurri pila batan gainen jarrita, pila bat, eta, mona, omen dago Brasilena, orduan, bueno, norbait juten bada Brasilera egun hauetan, eta aukera baldin badauka pizza hau daztatzeko, idatzi gero guri, txorienera, txorieneabildua.eus, eta kontatu esperientzia, Brasilera joan da, eta inurrixak ikusitxa, hor batek esango dago behitzu, hobeto, olako pau de queixo, olako gazta ogi bat, feixoa da bat, kaipirina bat, baina txingurri pizza, mesez hori ez zizue probau. Ez da oso, argazki ikusita ez da oso. Nik neuk ez nuke eskatuko. Ez anana pizza, ez hori. Orduan, bueno, pizzak baina jarte bat zeoran, ez? Bai, baina... Nire lagunei asko gustatzen jakie itxea olako jokua. Zena isa dozu, hau edo bestia, zena isa dozu. Anana pizza bat, edo txingurri pizza bat. Nik uste hor argi dagoela, nik anana, Baina, batean batek, oran puristan batek esango dago, anana, ez. Nik probatuko nuke. Baina, egia da, bai probatuko nukela, ez? Egun hauetan, egon gara itzeiten hemen, ze turroi arraroak eta egiten dituzten. Ze, ez da, kombinazio pila bat, txokolateetan daia zidira bebai, lehen txokolatea zein, urrak eta almendrak, eta bale. Eta listo. Baina gaur egun, zenbat aukera daude txokolateetan, eta hori denekin gertatzen nahi da. Eta, bueno, pizzetan, karta normalean zabala izaten da, baina tokin, berko zaio pizza berri bati. Eta jogurrekin berdina, jogurrak eta beira, zenbat supermerkatu batera joten bada, zenbat pasillo dauden jogurrez beteta, txingurrik irindako beste jogurtxoak abitu. Seguru, momentuz, enbiot zaulekua, sandwichai. Sandwich, bai. Berez, atera izu... Txiki bat. Eta listo, eta jango. Amainen arabera, hemen, kabituko da, bai, ez? Bai, kabituko da. Horrengo honatarakot, erdikin moztukot, eta hau geixau txigortzen badugu eta gurinakin, bai izango zen. Hola, oliba nik egia esan, egia gozaltzeko etxean egiten dugunean, oliba oliotan txigortzen dugu, Honek, hau ez da ospitxaleko sandwicha, Ez. Hau beste gauza bada. Eta dana guk egindako, saltza guztiak hemen ino. Azukrea eta daukana da, bai, oso ondo, baina guk egindako. Hemen txian guk. Beraz, hemen txek gure, oiasko eta cheddar sandwicha. Amerikarera da, ingo? Oini Marko, nola da, honek boak eta nola iten dute agoa. Ez exageratu, Hi, Mike. Nice. Hello, Sigor. How are you? Hau da, estatuta inglesa etortzen zaizu itzeitea. Breakfast. Hori, inglesa esan edo? Yes, of course. Do you understand? Bueno. Utzi guzue, hau bukatzen, beste ogitarteko bade bai, sartaira sartuko, eta hau bukatzen dugu mitartean. Eta zigorren errezta prestatzen dugu mitartean, zuendako, ez ebez, minututxo bat. All right. Eta aurreratu dizugun bezala, gaur postre batekin bukatuko dugu. Sasoikua esan dezagon, kruspeta batzuk ingo ditugu, baina kasu honetan kuiarenak. Eta, bueno, saporia kuiana baino gehiago limoiak eta larainak emango diote, eta gainetik botako dion kanela. Horrek aukeran dia, baina nahi diuzuena bota iozu honi. Txokolatea hautza, ero nahi bazu, Osasuntxua, ez? Bai, gin eta jan ingo dugu, eta hau ingoan jugora pixka ginetik horrela. Robotean, kuia, arrautza eta laranja eta limoi azala jarriko ditugu. Azukrea ondo birrindu eta jarraian irina altzagarria gehitu eta ondo nasi. Lapiko batean ekilore olioa berotzen jarri, koiara pare bat busti eta ore hau bertara jungo gara botatzen eta frigitzen. Sukaldeko paper gainera atera eta gero azukre hautzetik eta kanelatik pasa eta zerbitzatu. Ordan, hemen daukat kuia bi aukera daude. Nik hau egin dudana labean erredut,
200 gradutara, 40 minutu, baina nahi izan ezkero, 25 minutu egozin alduzue. Niretzako egozita urtsuegi geratzen da. Orduan, hartuko dugu, kuia barrura, eta botako diogu arrotza bat, eta gero, laraina baten eta limoi baten azala. Eta esan dagoa, horrek emango dio zapore gehien gure kruspeta berezia guai. Osondo. Amitxo, birrintzen gatzen ez? Kuia, kalabaza, edo, zientifikoki, kukurbita. Hau da, kukurbitazioen familikoa, lusokerra eta meloia bezala. Baitxo. Eta Ipar Ameriketatik bat, Mexikon etxekotu zan lehengo aldiz, oindala 10.000 urte, eta, pentsau, horrezkero, behintzat, kuia hemen, pentsatu euskalduna dela, intzinako gauza bat bada, eta betidanik erabila izan duguna, baina, oindala 10.000 urte, Mexikon. Eta, han ez daukate ala basan da ez basan, sardadilla kalabazan. Hori gurea da, euskalduna da. Eta, erabiltzen da, krematarako, nola ez? Eta apaingarrixetarako, ez? Gau beltzian, oindala gutxi, oindala iate batzuk ikusi dituguna, harimen gaua, Halloweenen, eta holako ospakizunetan asko erabiltzen da. Eta bitxia dana da, holako lehiaketak itzen dienak, hori ez, kuia ondixena, kalabaza ondixena. Patu izan ditugu hemen, zenbakita mugitzen diren, izugarria. Guinnesseko errekorra da, Ameriketako estatu batuetako tipo batena, Minnesotako Travis Ginger, eta 2023an irabazi zauen berak errekorra kalabazatekin 1.257 kilokoa. Hori da kuiatzarra. Zenbat kruspeta aterako zen, hor? Zenbat kruspeta ez da. Nik hemen 250 gramo dauzka. Eta bolatxo batzuk atarako dira hemen. Imagina, horako kalabaza batekin. Ez dakit gero, jateko erabiliko dien edo zelako asixak aukiko dituzten. Baina, Baltierran, Anabel Vicente eta Ruben Mendirik, aurten, estatuko errekorra, eta oso hurbil dau munduko errekorretik. 1.187,5 kilo. Berez, hor dautartia, Bada, Bada, kilotxo batzu, baina, izatera munduko handixena, ondiokan, falta dia purtxo batzu, baina gutxi. Eta hori nola mogitzen da, eta hori merkatura nola ematen duzu saltzera. Zin da, hori da bakarri txapelketetarako. Txapelketetarako, argazki xate bateko. Eta zenbat urre erango doen horrek. Gero familia dana holan, kalabaza onduan holan argazki bat atara, eta listo. Eta kalabaza zetako da ona, azalerako, ikusmenerako, eta sistema immunologikorako, bai. Azkenian honek dauzka, azenarioak bezala, koloriak laranjak emototza betakarotenoa, eta hori oso ona omen da azalerako. Beraz, ona bebai begibistarako, eta ezin hobea bebai pixua kontrolatu nahi dabienentzako. Ze 184an ura da. Beraz, 250 gramo ez da dituzu kuianak, 180 ura. Baina azukreak eta badauzka baita kuiak, Eta oso ona umea egiteko purea ze gustatzen zaie. Beti gozo ikutua daukan hortan, gure etxean badira olako pure laranjen saleak. Hemen, birrindu eta gero irina naziko genioke holan katumingain batekin ero baetzea komeni da. Baina robotean ingo dugun ez dana, berdin do. Eta oin, irina altzagarria olako sobretxo bat, 15 gramo, eta listo, osai guztiak hemen daude. Oin nazi, eta ekilore olioa. Hemen garrantzitsu oliba olio bat ez erabili. Ekilore olioa berotzen daukat, eta ero bertan jungo gara, gure bolatxoak frigitzen. Oso ondo. Kuia daukana aragixak, hori ez, ura eta aragi ona da, eta gero asixek itxuste, bere ekarpenak nutrizionalki, ez? Azkenean, honek emote duzue gantza, omega-3, eta esaten da daukiela dilistek baino gehiago, burdin gehiago, eta almendrek baino magnesio gehiago. Beraz, oso osasuntsuak omen diela kuian asixak, ez? Honek guk pipa bezala jaten ditugunak. Eta nahiz eta guk pipa bezala jan, etxean alditzugu hortu, eta holan purtxo bat txigortu da. Baina nik beste errezta bat emangotzet, edo beste ideia bat, honen, ekarpen nutrizional danak aprobetxatzeko. Eta hau izango da beratzen utzi, 8 orduz. Gero, galdarrezatu 20 segundotan, azkenean hau kalabaza gordinetik datorren ez, kentzeko ordaitxun bakterio danak, eta gero hori irabiatu egin gau,
olako koko esne baten, edo erabiltzen dugun esniakin, eta frutaren batekin, eta irabiaki horrek, emango dozku, hor dauzen, propietate danak. Bai, pipat bai, Gozaltzeko, hori, baterigol. Gozaltzeko edo merixenda baterako, bai, ondo. Eta kruspeta batzuk onduan, da, listo, horia, bikain. Bueno, hemen dago horia, jakiteko ondo geratu den da, beti marda hori buru gainean jartzean da. Bai, zera. Baindik ez emozionat. Baidala garantzitsua beti kruspetak eroiten dituzuenean, koiarak, oliotan, busti lehengo, eta gero, bolatxoak egiten jungo gara, temperatura ikusiko zui, beraiek bakarrik batuko dira eta frigitzen jungo gara. Hemen garrantzitsua da, temperatura ez altuegia, ez moteldegia. Zegatik, altuegia baldin bada, kanpotik gorritu ingo dira zeituan eta barrutik gordina geratuko dira. Eta egiten badago, moteldegia basuan badago, zeiten du, olioa zurgatu egiten du, eta ez dira geratzen nahi bezala. Kanpotik gero oso astunak eta oso koipetsua geratzen dira. Orduan, uste duzue, hemen zelan ja bola indan, eta jungo gara, bolatxoak hemen botatzen, eta beraie borobiltzen dira bakarrik, buelta batzuk ematen, eta gero aterako ditugu sukaldeko paper gainera. Zenbat ingo ditugu ekipo, dozena pare bat? Venga, dozena pare bat dauzkagunean, etorriko gara, eta gero ingo dituguna da, hemen daukat azukrea hautza eta kanela hautza, hendi pasatuko ditugu, eta jateko prest, erreza, gaur, aldatu egin ditu papera. Paperak indula osagai pila batekin, dani lau osagaiekin, zerbait, erreza, lagia. Erreza da, esan dut? Bai, ez da? Bai, segor, bai. Ontxe gatoz. Adina zer dan, Dios. Hor, orain pila bat daude, eta 20 atara ditu gutxienez. Bido zen, esan da, baina, 20. Eta pentsa 1.200 kiloko kuia bat. Gehiegi. Eta ez, telebista jarri duzuen ogoin, badaki berandu zaritzate, ez dira kroketak, hau dira, kuia kruspetak, erderaz, buñuelos, de kalabaza. Hauek, boixe, hemen azukrea utza jarri du kasu ondan, baina azukre normalakin ere bai. Kanela jarri, bertatik pasatu, eskua zikindu, eskua garbitu, eta listo, eta jan. Eta niko ikusten zuen, niko bola itxura hartzen dut, borobildu egiten dira, eta hemen dauzkazue gure, bastan dakoa, kuia kruspetak. Ja. Airetsuak. Ben, ikusten zuen, barrutu nola eina geratzen dan, kozinatuta, eta zaporia hori. Laranja, kanela pila bat, laranja, sasoiko zerbait, nerkia, erraza prestatzen, eta goxua. Ana duka. Ya está, listo, gaur menu politxe izan da. Dana frigitxuin jogu, bera esontxe goi ez dana hemen aireatzera apurtxo bat, eta, bixerko... Nik hau hemen utziko biharko, nik bihar Ungari aldera eramango zaitut, eta handik egingo dut errezeta tradizional bat, bertakoa, eta frigituta da, orduan, jarrituko du. Bixara aukiko ditugu orduan frigitzeko kontuak. Nik bastaket, merkatura joango naz, da ia zegoen. Oso, zuen lagunok, hori izatea eskio dugu, ondo izan. Agur.